jarraituko dugu kortaturen sarri-sarri abestiarekin. Urrengo parte hartzaileak ere ilusioz prestatu dute euren kantua, lehen da biziko sartuko dute parte kantarin, eta gurasoek esaten diete gainera oso ondo egiten dutela, iritsi da euren momentua, beraz txalo zaparra da bat eurentzat. Apa kuadrilla, dotore, dotore gainera. Neska, ederto! Venga, paso bat aurrera. Ze, zuk egiten zenun horrela? Ja, erlasatuta ez da? Bueno, tentsioa eta kenduta? Bai. Bueno, urdui zeundeten ez da? Bai. Normala da. Baina, bueno, ikusten duzuen moduan, listo. Egin da dao? Bai. Bihar berriro? Oso, ondo. Aizu, eta dotore, etorri zaete. Nola bururatu zaizue holan jutea edo norena izan da ideia edo nolatan? Ba, enar, etorri zen horrela ensaioa egiten ari garenean eta orduan nahi izan zuen guk horrela etortzea. Orduan zu izan zinen inspirazioa?
eh? Ba, ze ondo, eh? Primera, neskak. Bueno, ba, goaz bak ez ditzera? Ja, erlazatuta gaudela? Bai. Venga, goazen orduan. Primera, martu atxeden, txalo bero bat.